Bere biziko espioiak. Lirobiako jauregia, gaueko 9:06. Sara! Erregina egun batez. Institutua goizeko 11:10. Media digital berriarekin? Erregina izateko kanpaina itzela ekingo dut. Clover erregina! Izango nahi zuen atsegina! Bikaina, ez da? Bai, ondo dago, Clover. Bai, ondo penagarri egia esateko. Kendu paretik, neskak. Clover ez da ezer, mandi bai handi, eman botoa mandiri erregina izateko. Ez tristetu, Clover, alegina egin duzu. Baina ez daukazu erregina izateko aukerari txikiena ere. Batipat nire alde daukadalako futboleko talde osoa. Zein talde baina? Biak. Ai, zu baizu. Bai, ez da? Beraz, Clover, hobe duzu orain amore eman. Nire kontra galdu eta lotxagarri gelditu baino lehen eskola guztiaren aurrean. Kanpaina benetan sendoa egin beharko duzu mandi garaitzeko. Txantxetan, ala, erraz baino errazako garaituko dut. Aizu, Clover, nahi baduzu lagunduko dizut kanpainarekin. Uste dut eskolako ikastun guztien botoak ziurtatuko dizkizu dala. Zuk uste baino gehiago gara. Mil esker, baina ez, garuntxo. Bakarrik moldatuko naiz. Tira, neskak, zuek lagunduko didazue kanpaina antolatzen. Ene bada, Jerry pasatu eginda oraingoan, tindategi honen bat ezagutuko altu. Itxasbidaia eder bat eskaintzeko asmoa badu? Markatuta dago arropa ondatu izana. Ez da olakorik, tamanez. Lirobiara bidean zarete, Afrika iparraldeko herrialdera. Han, Tasara erregina baitzeko oso alegin bitxia egin dute. Susmoa dugu Kenopia auzoko herriaren gauza izan dela. 20 urte daramatzate gerran elkarrekin. Zergatik izan da bitxia baiketa? Antza, baitzaileek gravitatearen aurkako teknologiaren bat erabili dute erregina jauregitik airean ateratzeko. Mundiala! Zera, izugarria esan nahi nuen. Beraz, erregina babestera bidaliko zaituztet. Ez dugu nahi gatazka areagotu eta Afrikako gainerako herrialdeetara zabaltzea. Itzel, eta nola egin behar dut kanpainanik Afrikatik? Tira, onalan tresnak, bero sentsore 6.000. Mugimendua hautemateko infragorrizko betaurrekoak. Ur konpribituko pilulak, ez deshidratatzeko basamortuan, sentikortasun handiko eskumuturreko elektromagnetikoak. Trastetxo indartsuak, ero? Eta azkenik garrantzitsuena, emi ez berriaren giltzak. Barkatu, emi zer? Emi ez, eremu malkarretarako ibilgailu eta zulagailua, zain izango duzue jauregira iristean, eta ez mailatu pintatu berria dagota. Eta nola iritsiko gara jauregira? Adio. Lirobiako basamortua, eguerdiko ordu bata eta bost. Area besterik ez dago.
zibilizaziora lehenbailen itzuli ezean, bera honek zeharo lehortuko ditazala. Bustin maskarilla bat behar dut! Garbi dago, herrialde hau guztiz zoritxarrekoa da, eta ni ere bai. Agur eskolako erregina izateko ametsari. Tamalez ez duzu inorrutzian kanpaina zure ordez egiteko? Hori da! Zer da? Arnold, Clover naiz, zure lagunik onena. Kanpoan naiz eta jakin nahi nuen, ea kanpainarekin laguntzeko prest zauden oraindik. Noski, Clover. Benetan? Primeran? Olloak pisa egitean! Zitalalako zitalalena! Tira, Arnold, sushia jan eta kalte egin dit, horregatik izan nahi zakarra. Ongi, lagunduko dizut. Baina baldintza batekin. Eskatu nahi duzuna, Arnold. Itzulitakoan nire andregaia izango zara astebete oso-osoz. Zer? Eta ze moduz bazkaritxo bat biok? Ez dago traturik. Ongi, konforme. Baina egun batez, eta irabazten badut bakarrik. Lasai, irabaziko duzu, ziur nago. Gauzek itxura beha dute orain. Jerriri deitu behar diogu, basamortu demontre honetatik nola irten galdetzeko. Edo, etxe dotore horretako norbaiti galdetuko diogu bestela. Ez da etxe bat. Hori, jauregia da. Neskak, orain fin portatu, Benetako erregina baten ganagoaz eta. Ongi etorri Lirobiara, Tasara erregina naiz, eta unire izpamak eda. Baik eta aleginaren jakitun egongo zarete? Bai, majestate, Jerry kontatu digu. Beldurgarria da benetan, gorentasun. Bai, batipat Kenopiako erregea eta biok Genebara goazelako bakeituna sinatzera. Gure herri enpatua nire segurtasunaren baitan dago. Ba, majestate, berori seguru egoteko bide honena, zera, eskutatuta egotea da. Zoritxarrez, jauregian ospakizun festa batako gaur gauean, eta bertan egon beharra daukat naita ez. Ba, orduan hobedugu planen bat asmatu. Zuen baimenaz, Andreok, Makedarekin hitz egin behar dut gaueko ospakizunaz. Jakina! Barkatu arren, majestate. Herriak bihotzez eskertzen dizue zuen babesa andereñoak. Eskerrik asko. Majestate, erakutsiko digun non gertatu den baiketa alegin. Bo, urrezko oeaz aparte, ez dute zer berezirik ikusten. Zoruko hau izan ezik. Azen arraskeria. Ez gaizki hartu gorentasun. Hemen erori nintzen, akime grabitatearen aurkako izpitik salbatzean. Jerriri bidaliko diot lagin hau azter dezaten. Eta gaueko festari buruz, gutako bat tasaraz mozorrotu liteke. Eta beste biak zerbitzari legez. Beste baiketa aleginik bada zapuzteko. Super zoragarri, Sami. Eta noski, neu izango naiz erregina? Orain benetako erregina izango naizenez, hau da, gezurretako benetako erregina, bostaxola eskolako erreginaren tentelkeria. Ai, zein dut lehen egitekoa erregina legez? Badakit! Gura dudan guztia erosiko dut. Clover, tasarak erabakiko ditu zure egitekoak, ongi? Lirobiako jauregia, gaueko 9:32. Erregina izatea ederra zelakoan, eta haze kakatzarra. Ezertarako behar nauzu, majestate. Bai, libra nazazu asperraldi honetatik, eta goazen gerria astintzera. Zatoz, egin dantza nirekin. Txantxa polita Tasara erregina. Berorrek badaki jendeari harrera egiten egon behar duela. Dantza egiten utzi behar didazu, bete nire agindua. Makeda! Makeda, ondo zaude. Zirrara hau guztia gehiagitxo izan da niretzat. Oheratu egin behar zenukeen, Makeda. Horixe honena. Oso asaldagarria izan da. Eskatu, ondo irtengo da dena. Bahitzaileak behar bada, guazen ikertzera. Eskutatu hemen atzean, majestate. Ez dute zer ikusten, baina erre usaina dako. Ops, ez da leku egokiena nire pezederra kargatzeko. Tira, gaitzerti, gutxienez ez da bahitzaileen gauza izan. Gelditu! Askaz!
Sam? Ondo zaude? Ni ondo. Eta Clover, nola ote dago? Makeda baitu dute orain. Ez dago bere gelan. Ui, lehen golar laskeria bera. Ea Jerrik badakien zer den. Gabon neskak, ze moduz doa dena? Primerandoa, lirobia liluragarria da. Baina festan ginela, Clover eta erreginaren aizpa baitu dituzte. Ai, jende. Eta aztertu duzue bidalitako lagina lagungarria izan daiteke? Bai, dirudienez, espazioko asteroideetan bakarrik aurkitzen den konposatu magnetiko bat da. Asteroideak? Bai, bitxia. Eta tristea. Izan ere, Clover gajoak gorratu du espazioa, nahiko atera zuen astronomian. Honek baute du zerikusirik Lirobia iparraldean dagoen asteroide kraterrarekin. Bertara joan da jakingo dugu. Guazen ales. Itxoin, eta Tasara erregina zen. Zuekin noa. Makeda aurkitu behar dut, errudun sentitzen naiz. Ez dakit pa. Arriskutsua izan liteke. Tira, hemen ere enago oso seguru. Arrazoi du. Basamortua ez da horren leku txarra gameluzar kirastun batean etzoa zenean. Area ekaitza. Aztu esandakoa, basamortua nazkagarria da beti. Guazen lurrazpira! Mundiala! Lirobian barrena, gaueko 11:23. Hei, erregina nahi zaizue! Hau ez da erregina kaikuok, okerrekoa hartu duzue. Aurkitu Tasara eta ekarri bere alakoan. Eta zer egingo dugu honekin? Ez dugu ezertarako behar, bidali Siberiara. Asteroide kraterra, arratseko 7:21. Iritsi gara. Hau aldaketa paisaian. Mugimendurik bada inguruan, betaurreko hauek sumatu behar dute. Zerbait abil kraterraren beste aldean. Onantz dator. Agian baitzaileak tira. Nik ez dute zer ikusten. Nuen bustin maskarilla bat nahi, ales? Begira! Hauxe da lekua. Zera, gaiztoen eskutalekua izateko itxura osoa du. Tasararen gelan aurkitutako gai berde bera da. Goazen begiratzera. Eten bilaketa. Neskatxo linoiek ateraino ekarri digute erregina. Oker nengoen agian. Hemen ez dela inorregon azken 100 urteetan esango nuke. Clover! Makeda ikusi duzu? Ondonako mil esker galdetzeagatik. Eta ez dut makeda ikusi. Kaso honen barrua baino ez dut ikusi. Hemen nago. Oh, Makeda, ondo zaude? Bai! Zoritxarrez ezin dut gauza bera esan zuetaz. Zer da hau? Zer gertatzen da? Baituta zaudete, eta betiko gainera. Baina zergatik? Nola eragotziko nizun bestela Genebara joatea bakea sinatzera? Gerrarik ezpada, ezingo dizkiot saldu gravitatearen aurkako armak Kenopiako generalari. Ez dut ulertzen zergatik saldu armak arerioari. Ba, oso erraza da. Tratu bat egin dugu, Kenopiak gerra irabazitakoan, ni izango naiz herribietako erregina. Hain zuzen, Lirobiako armalantegira noa oraintxe generalarekin tratua istera. Gainera, garaia duzu koroa usteko. Zer gertatuko da gurekin? Ezin gaituzu airean utzi betiko. Ez kezkatu aizpatxo, etzarete airean egongo luzaroan. Minutu batzuk barru leku honek estanda egingo du. Agur, neskak!
Bapo, eta orain zer egin behar dugu? Gravitate eremua apurtu behar dugu. Eta nola egin behar dugu hori? Eskumuturreko txatxu hau beste tresnarik ez daukaguta. Erabat arrunta, bestalde. Ales, genio bat zara. Benetan, zera jakina ba, zergatik naiz ba genioa. Azkar, piztu zuen eskumuturrekoa. Bazatozte ala ez? Oi, konforme. Azala guztiz hidratatu zait jada. Utzi txorakeriak, Ales. Armalantegira joan behar dugu lehen bailen. Kililea mendian dago, nik idatuko zaituzte. Kililea mendia, goizeko 3:05. Hor dago sarrera, ta Sarak esan bezala. Zer da leku hau? Nonbait hemen egiten dituzte gravitatearen aurkako armak. Begira, Makeda eta Generala. Benetan leku hau! Izarratu! Geldi horredo sekutziko zaituztet zera, irratitxo zirtzilonekin. Putza! Erotu egin zara? Utzi hori denok hilko gara! Sentikortasun handiko lurrikaragailua da, zuntzuna! Bai, nola ezpa, lurrikaragailua. Geldiarazi egin behar ditugu, iesi doaz! Zaudete pixkatean, lagunok! Lan apartan, neskak. Utzi gora ipamenak eroko, Jerry. Erregina Genebako bake konferentziara eraman behar duzu berehala. Beverly Institutua, 10:12. Banuen itzultzeko gogoa. Lan hau denetan txarrena izan da, ez da? Txarrena? Zer diozu baina? 20 urteko gerra eteten lagundu duguta. Bai, baina ze gokaikarria erregina izatea. Begira! Arnolo solanpetuta ibili da antza. Clover, itzuli zara! Adi ikasleok, erregin aukeratzeko boto guztiak zenbatu ondoren, aurtengo irabazlea, Clover da! Nik aldo, ezin dut sinetxi. Ezin dut sinetxi, nik irabazi dut! Ez alda bere bizikoa! Ez altzinen bango baitua erregina izateaz! Txantxetan, erregina izango naiz neskak, eta zuek biok nire zerbitzariak. Zera nire aholkulariak. Zorionak, Clover. Ezu, nahi duzu nire neskalaguna izan? Nire erantzuna guztiz baiezkoa. Geldi hor, Clover. Zer?
Gogoratu gure tratua. Nire Andregaia zara, gaurkoan behintzat. Bai. Lagundu! Tira, erreginak erregea behar du. Bere biziko espioiak. Lirobiako jauregia, gaueko 9:06. ¡Tasara! Erregina egun batez. Institutua, goizeko 11:10. Media digital berriarekin, erregina izateko kanpaina itzela ekingo dut. Clover erregina! Izango nahi zuen atsegina! Bikaina, ez da? Bai, ondo dago, Clover. Bai, ondo penagarri egia esateko. Kendu paretik, neskak. Clover ez da ezer! Mandi bai handi! Eman botoa mandiri erregina izateko! Ez tristetu, Clover, alegina egin duzu. Baina ez daukazu erregina izateko aukerari txikia. Itxasbidaia eder bat eskaintzeko asmoa badu? Markatuta dago arropa ondatu izana. Ez da olakorik tamalez. Lirobiara bidean zarete, Afrika iparraldeko herrialdera. Han, Tasara erregina baitzeko oso alegin bitxia egin dute. Susmoa dugu Kenopia auzoko herriaren gauza izan dela. 20 urte daramatzate gerran elkarrekin. Zergatik izan da bitxia baiketa? Antza, baitzaileek gravitatearen aurkako teknologiaren bat erabili dute erregina jauregitik airean ateratzeko. Mundiala! Zera, izugarria esan nahi nuen. Beraz, erregina babestera bidaliko zaituztet. Ez dugu nahi gatazka areagotu eta Afrikako gainerako herrialdeetara zabaltzea. Itzel, eta nola egin behar dut kanpainanik Afrikatik? Tira, onalan tresnak, bero sentsore 6.000. Mugimendua utemateko infragorrizko betaurrekoak. Ur konprimituko pilulak, ez deshidratatzeko basamortuan, sentikortasun handiko eskomuturreko elektromagnetikoak! Trastetxo indartsuak, ero? Eta azkenik garrantzitsuena, Emi ez berriaren giltzak. Barkatu, Emi zer? Emi ez, eremu malkarretarako ibilgailu eta zulagailua, zain izango duzue jauregira iristean, eta ez mailatu pintatu berria dagota. Eta nola iritsiko gara jauregira? Adio. Lirobiako basamortua, eguerdiko 1:05. Area besterik ez dago. Zibilizaziora lehenbailen itzuli ezean, bera honek zeharo lehortuko ditazala. Bustin maskarilla bat behar dut! Garbi dago, herrialde hau guztiz zoritxarrekoa da, eta ni ere bai. Agur eskolako erregina izateko ametsari. Tamalez ez duzu inorrutzian kanpaina zure ordez egiteko? Hori da! Zer da? Arnold, Clover naiz, zure lagunik onena. Kanpoan naiz eta jakin nahi nuen, ea kanpainarekin laguntzeko prest zauden oraindik. Noski, Clover. Benetan? Primeran? Olioak pixa egitean! Zitalalako zitalalena! Tira, Arnold, sushia jan eta kalte egin dit, horregatik izan nahi zain zakarra. Ongi, lagunduko dizut. Baina baldintza batekin. Eskatu nahi duzuna, Arnold! Itzulitakoan nire Andregaia izango zara astebete oso-osoz. Zer? Eta ze moduz bazkaritxo bat biok? Ez dago traturik. Ongi, konforme. Baina egun batez, eta irabazten badut bakarrik.
Jerriri deitu behar diogu, basamortu demontre honetatik nola irten galdetzeko. Edo, etxe dotore horretako norbaiti galdetuko diogu bestela. Ez da etxe bat. Hori, jauregia da. Neskak, orain fin porta... Ena ere, batipat nire alde daukadalako futboleko talde osoa. Zein talde baina? Biak. Ai, zu baizu. Bai, ez da? Beraz, Clover, hobe duzu orain amore eman. Nire kontra galdu eta lotxagarri gelditu baino lehen eskola guztiaren aurrean. Kanpaina benetan sendoa egin beharko duzu mandi garaitzeko. Txantxetan ala, erraz baino errazako garaituko dut. Aizu, Clover, nahi baduzu lagunduko dizut kanpainarekin. Uste dut eskolako ikastun guztien botoak ziurtatuko dizkizu dala. Zuk uste baino gehiago gara. Mil esker, baina ez, garuntxo. Bakarrik moldatuko naiz. Tira, neskak, zuek lagunduko didazue kanpaina antolatzen. Tindategi honen bat ezagutuko altu! Tu, Benetako erregina baten ganagoaz eta... Ongi etorri Lirobiara, Tasara erregina naiz, eta hau nire aizpamak da. Baik eta aleginaren jakitun egongo zarete? Bai, majestate, Jerry kontatu digu. Beldurgarria da benetan, gorentasun. Bai, batipat Kenopiako erregea eta biok Genebara goazelako bakeituna sinatzera. Gure herri enpatua nire segurtasunaren baitan dago. Ba, majestate, berori seguru egoteko bide honena, zera, eskutatuta egotea da. Zoritxarrez, jauregian ospakizun festa batako gaur gauean, eta bertan egon beharra daukat naita ez. Ba, orduan hobedugu planen bat asmatu. Zuen baimenaz, Andreok, Makedarekin hitz egin behar dut gaueko ospakizunaz. Jakina! Barkatu arren, majestate. Herriak bihotzez eskertzen dizue zuen babesa andereñoak. Eskerrik asko. Majestate, erakutsiko digu non gertatu den baiketa alegin. Bo, urrezko oeaz aparte, ez dute zer berezirik ikusten. Zoruko hau izan ezik. Azen arraskeria. Ez gaizki hartu gorentasun. Hemen erori nintzen Akime grabitatearen aurkako izpitik salbatzean. Jerriri bidaliko diot lagin hau aztertezaten. Eta gaueko festari buruz, gutako bat tasaraz mozorrotu liteke. Eta beste biak zerbitzari legez. Beste baiketa aleginik bada zapuzteko. Super zoragarri, Sami. Eta noski, neu izango naiz erregina.